Oiartzungo Udalak 2026ko kontratazio plana onartu berri du. Bertan, 35 zerbitzu edo obra kontratatzea aurreikusten da eta 10 milioi euroko aurrekontuaz hitz egiten ari gara. 2023-2027 legealdi hasieran esan genuen Oiartzun berdinzalea, jasangarria, bizia eta euskalduna izatea nahi genuela eta norabide horretan ari gara lanean. Kontratazio plan honek ere jasotzen dituen lanek balore edo printzipio hoien alde egiten du. 5 lanildo nagusitan bereiziko dituzke edo sartuko dituzke aurreikusten ditugun kontratazio nagusiak. Lehena ekonomia da. Lanbarrenen zentratuko ditugu gure indarrak eta bertan 5 zerbitzu edo obra desberdin egitea aurreikusten da 2026an. Bigarrena kultura da. Bertan, azpimarratzekoa izango da, udal musika eskola berri bat sortzera goazela eta beraz zerbitzua kontratatu beharko da eta etorkizuneko eraikinean ere lehen inbertsioak edo lanak egitea, proiekzioak egitea aurre ikusten dugu. Hirugarren puntuan kohesio soziala daukagu eta hor orain arte bezala emakumeentzako aholkularitza zerbitzua edo hotzaren aurkako programa bezalako zerbitzuak kontratatuko ditugu. Laugarrena mugikortasuna da. Xorrolaren zerbitzua berriz lehiaketara atera behar dugu eta aurre ikusten da 2026an autobus berria izango dugula. Horrez gain, esan genuen, edileko aurkezpena egin genuenean ere bidegorrian lotura berriak egitea aurre ikusten da. Eta amaitzeko, udal eraikin edo azpiegituretan inbertsio batzuk egingo ditugu, hala nola aurrentzako parke estali berri bat egingo da, liburutegian eta kiroldegian egokitzapenak egitea aurre ikusten da eta Elizalde ikastetxearen patioan ere inbertsio berriak egingo ditugu. Honen bestez esan bezala, 2026ko kontratazio planak 35 zerbitzu edo lan kontratu berri egitea aurre ikusten du. Legealdian hitz emandako guzti hori betetzeko moduan izango gara hau gauzatuta eta guretzarako esan beharrekoa da kontratazio plan bat kudeaketa on baterako, gardentasunerako eta diru publikoaren erabilera on baterako oso tresna baliagarria dela.